Alaia. Arratsaldeon eta ongi etorri ospakizun honetara. Gaur oso egun berezia guretzat, kristau helduak izateko puntuan gaude eta katekesian zenbait urtez aritu gara gaur jasoko dugun sakramentua prestatzen. Jesusek proposatzen digun bizimodioari baiezkoa emateko gaude hemen eta aukera pertsonal hau zuen aurrean agertu nahi dugu. Hasieratik Jainkoari eskerrak emanik presta gaitezen sendotzaren sakramentua ospatzeko. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jesucristo gure jaunaren grazia, eta Jainko aitaren gaitasuna, eta Espiritu Santuaren batasuna, izan beriz gurekin. Eta zure Espirituarekin. Leitzeko parrokian bilkubera atxalde honetan gazte hauen konfirmazioa sendotza elkarrekin ospatzeko. Hasieratik bihotzak prestatzen ditugu jaunaren aurrean apaltasun eta maitasun. Eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Jainko jauna zeruko errege, jangoiko aita guztia duna, jauna bakar Jesukristo, Jainko jauna, Jainkoaren bildoz, aitaren seme, zuk entzen duzu munduko pekatua, erruki jauna, zuk entzen duzu munduko pekatua, entzun gure deia, aitaren sinaldean jarrenik zaudezu, erruki jauna. Zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna, zu bakarrik glorioa Jesukristo, Espiritu Santuarekin, Jainko aitaren alditan. Amen.
salbatzen gaituzu eta zure seme alabatzat hartzen. Ikusi begionez, hain maite dituzu zure seme alabak eta Kristorengan sinisten dugunoi, emaiguzu egiazko askatasuna eta betiko bizia. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Apostolen eginak liburutik. Egun haietan ikasleak ugaritu zirelarik, marmarra sortu zen greko hizkuntzakoen artean hebrea hizkuntzakoen aurka. Haien Andrea laurgunak eguneroko janari baketan bazterrera uzten zituztelako. 12 ikasleen batzar orokorra bildurik esan zuten. Ez da bidezko guk jaingoikoaren hitzaren predikua alde batera uztea. Janari baketaz arduratzeko. Beraz, senideok aukera itzazue zeuen artean izen honeko 7 gizon. Espiritu Santuaz eta jakinduriaz beteak. Eta haiei emango diegu egiteko hori. Guk horrela otoitzen eta hitzaren zerbitzuan jardungo dugu. Batzar osoak ontzat eman zuen proposamena. Eta hauek aukeratu zituzten. Esteban, sinesunez eta Espiritu Santuz betea. Felipe, Prokoro, Nikanor, Timon, Parmeras eta Nikolas, Antiokiako judu berria, aurkeztu zizkieten apostoloei, eta hauek otoitz eginez eskoak ezarri zizkieten buruan. Jainkoaren hitza zabaltzen ari zen, ikasleen taldea Franko ugaritu zioan, Jerusalemen, eta apaiz asko ere sinesdun egiten zen. Jaunak esana? Ahí veré cuando acaben de cantar. Primero, Pablo, tranquilo, siéntate. Lur guztia egin alaitzu haren nahian. Eta orain egingo dugu keinu bat Espiritu Santuaren 7 doaiak irudikatzeko. Lagunduko digute Álvaro, Ametxek, Unai, Javier, Iñaki, Rafa eta Kaiet. Hoy recibiremos al Espíritu Santo. La acción del Espíritu Santo en nuestra alma se hace presente en estos 7 dones que hoy pedimos aniden en nuestra alma. Don de sabiduría. Don de entendimiento. Don de consejo. Don de ciencia. Don de fortaleza. Don de piedad. Y don de temor de Dios. Senide maiteok. Senide maiteok. Gora ezazue jauna, Kristo, zeuen bihotzean, eta egon beti prest zuen itxaropenaren arrazoia emateko eskatzen dizueten guztiei. Baina egizue apaltasunez eta begirunez, kontzientzia garbiz jokatu.
Horrela, Kristau bezala duzuen jokabide honaz gaizkesak ari direnei lotxatu egingo dira zuen kontra esaten dutenaz. Hobe da, izan ere, jainkoak hala nahi izan ez gero, ongi egiteagatik sufritzea, gaizki egiteagatik baino. Kristok heriotza jasan zuen bekatuagatik behin betiko, errugabeak erredunengatik, zuek jainkoarengan emateko. Gizakia zenez, heriotza jasan zuen, baina bizia hartu zuen berriro espirituarengandik, jaunak esana. Eskerrak. Jauna zuekin Jesu Kristen evangelioa San Juanen liburutik Aldi hartan Jesuek esan zien ikaslei ez izan kezkarik sinetxi jainkoagan eta sinestenigan ere nire aitarenean bizitoki asko dago. Horrela izan ez balitz, esango nizukeen, orain zuentzat tokia prestatzera noa. Joan eta tokia prestatu ondoren, berriro etorri eta neurekin eramango zaituztet. Ni nagoen tokian zuek ere egon zaitezten. Zuek badakizue ni noan tokirako bidea. Tomasek esan zion, jauna, ez dakigu nora zoazen, eta nola jakin bidea? Jesuek erantzun, ni naiz, bidea, egia eta bizia. Ezin da inor aitagana joan nire bidez izan ezik. Ni benetan ezagutuko banindu zuen, nire aita ere ezagutuko zenukete. Are gehiago, ezagutzen duzue dagoeneko eta ikusi ere ikusi duzue. Orduan Felipek esan zion, jauna, erakusi zaiguzu aita eta nahikoa dugu. Jesuek erantzun, hainbeste denbora zuekin eta ez nauzu ezagutzen Felipe, ni ikusten nauenak aita ere ikusten du. Nola diozu erakutsi zaiguzu aita? Ez alduzu sinesten ni aitagan nagoela eta aitan nigan? Nik esaten dizuedana ez dizuet nere kabuz esaten. Nigan bizi den aita da bere egintzak burutzen ari dena. Sinets ezaidazue, ni aitagan nago eta aita nigan. Besterik ez bada ere sinetsi egin zengatik. Egi aziotxuet, nigan siniste duenak, nik egiten ditudan egintzak burutuko ditu berak ere, eta are handiagoak, ni aitagana banoa. Jaunak esana, Jaun bikario maitea, 10 urtez gazte hauek katekesia jaso dute, eta hasialdian jarduera ugari egin ditugu. Orain bere guratxoak bataioaren egunea, adierazi zuten fedea, berritu nahi dute. Niretzat, haien katekista naizen aldetik, hor eta poz handia da zuri eta Leitzako kristau komunitateari aurkeztea. David, aurre batot, dena. Aurre bai? Lehenbizi, nahi nizueke transmititu gure apezpiku Iruñeko obispo den Don Florentzioren partetik bere agurrik beroena. Esan dit, saludatzeko batez ere, sendotza, konfirmazioa hartu behar duzuen gazteoi, bino baita ere, familiei, etorri zeaten etxekoei, eta baita ere noski parrokiko apezei, eta katekistari, badakit Dolores Joantorena katekistarekin 10 urtez, asko da, 10 urtez egondu zeatela katekesian astero
eta azken 2 urte hauetan prestatzen eta azkeneko katekesietan prestatzen modu berezi baten sendotzarako, gaurko sakramentu hontarako. Eta esan dezakegu gaurko ospakizun hau, gaurko arratsalde hau, benetan ederra eta pozgarria dela. Pozik egon gaitezke. Badakigu gure bizitza askotan zaila dela, konplikatua izaten dela. Bai gure mundu honen egoerangatik, baita gizartean bizi ditugun zailtasunengatik, baita familietan izaten diren tristurak eta kolpeak eta inbeste gauz zailak tokatzen zaizkigunak, hori egia da, bino baitare eta askoz egi haundigoa da hemen orain bizitzen ari gerana. Gaur eskaintzen zaigun egia zera da, Jainkoak maite gaitula, Jainkoa beti gurekin dagola, edozein egoeratan egoten gehala ere, edo egon gaitezkela ere, Jainkoa gurekin dago. Jainkoa ez da gutaz inoiz ahazten, eta horrexegatik gaur Jainkoak eskaintzen dizue oparirik ederrena eta handiena, bere Espiritu Santuaren indarra, bultzada, maitasuna, animoa, gure bihotzengan, gure bihotzetan esperantza eta poza pizteko ahalmena daukena. Horrexegatik baditugu arrazoiak pozik egoteko. Egia da guk konpleju asko edo zailtasun asko dugula, aitortzen dugu hori bai, bino Jainkoaren gana jo nahi dugu, beragan jarri nahi dugu gure konfiantza osoa. Eta batez ere nahi nieke esan gazteei probetxuzko gauza batzuk. Orain zuei gazteei hitz egin nahi dizuet. Egia da oraindik oso gazteak zeratela, eta zuen bizitzak neurri handi batean gurasoen eskutan daudela. Gurasoen lanari esker eta Aiton Amonen lanari esker, beren maitasunari esker, baduzue bizitzeko aukera, ikasteko aukera, ezaizue falta etxerik, janarik, jantzirik, baduzue familiaren babesa. Neurri handi baten orduan, gurasoen esku dago zuen bizitza. Baina iaia ohartu gabe, askotan inori deus esan gabe, zuek baitare garrantzi handiko erabakiak hartzen aizeate. Zuen bihotzeko barne txoko hortan, zuen bihotzen isiltasun hortan, ari zerate erabaki handiak hartzen, eta erabaki horiek ondorio sakonak ekartzen dituen. Eta zein dire erabaki horiek? Pixko bat pentsatzen baldin baduzue, ohartuko zeate. Zuek aukeratzen dituzue lagunak, laguntaldea, kuadrilla. Zuek erabakitzen dezue zeinetaz fidatu eta zeinetaz ez fidatu. Zeineri eskaini zuen amistadea, zuen konfiantza, ze lagunekin konpartitu zuen denbora. Askotan zuek erabakitzen duzu ere, akaso gehiegi ohartu gabe, gehiegi pentsatu gabe, akaso inori esan gabe, nola pasatu denbora librea lagunekin, bestetan, asteburuetan, nola ibili kalean, nola ibili internet den itsaso zabal hortan. Ordu asko pasten baiditugu interneten, eta interneten bakizue badela denetarik, gauza ederrak eta gauza kaltegarriak. Ze orduk YouTubeko bideoak edo TikTokekoak
ikusten edo Instagramen, ohartu gabe erabakitzen ari zeate eta ezartzen zuen bizitzarako oinarriak, eta honek badu garrantzi handia. Jesusek behin zera esan zien bere ikaslei. Pertsona zentzudunak etxe bat eraikitzeko egiten duen lehenbiziko gauza da toki egoki bat aukeratu. Toki hortan dena batez ere zorua ongi garbitu eta bertako lurra, area, zaborra atera, arkaitza topatu arte. Eta hor bai, arkaitzaren gainean etxeko oinarriak, etxeko pilareak finkatu daitezke, beti arkaitzaren gainean. Eta arkaitzaren gainean egiten baldin badugu, etor daitezke, gertatu daitezke haize bolada fuerteak edo uholdeak edo lurrikarak, bino etxea zutik mantentzen da, arkaitzaren gainean eraikita baldin badago. Bitartean, dio Jesusek, zentzugabeak etxea edozein tokitan altxatzen du, etzaio ajola arean gainean, edo zaborren gainean, edo loiaren gainean altxatzea. Eta orduan haize boladak, uholdeak, lurrikarak erres botatzen dute etxe hori lurrera. Denok behar dugu arkaitz sendoa aurkitu, gainean etxea eraikitzeko. Zuek ere gazte maiteok, zuen bizitzaren etxea behar bezala altxatzeko, behar duzue arkaitz sendoa. Arkaitz sendo hori ez da YouTube, ez da TikTok, ez da jendeak diona, ez da jendeak egiten duna edo gehienek egiten dutena edo esaten dutena. Arkaitz hori jainkoa da, jainkoaren maitasuna, jainkoaren indarra, jainkoak erakusten digun egia, jainkoaren xamurtasuna, jainkoak eskaintzen digun amistadea. Eta baita jainkoarekin batera bere hitza, bere aginduak, meza, otoitza, kristau herriaren laguntza eta amistadea. Bizitza besteen alde denen onerako ematea. Hori da gazte maiteok arkaitz sendoa. Gaur Jesus jainko semea gizon egina, orain dela 2000 urte gure alde gurutzean bizia eman zuna eta hien artetik piztu zena, gaur Jesus hori bera bidera ateratzen zaizue eta opari handi bat eskaintzen dizue. Pena mereziko luke bihotza zabaltzeak opari hori jasotzeko eta Jesusek eskaintzen dizuen ondasun hori hartzeko, eskuratzeko eta egunero lantzeko. Zuen alde eskatzen diogu Ama Birjinari bere laguntza eta baita San Miguel aingeruari. Beti akordatuko zeate zuen konfirmazio egunean, San Miguel aingerua hor zegola. San Miguel aingerua etorri zela leitzera. Egun honekin tokatu zela sendotza. Animo, zorionak, aurrera. Gaur opari handi bat eskaintzen zaizue zuei eta zuen familiei ere. Ireki etxeko ateak, ireki bihotzeko ateak. Jauna gurekin dago. Ospakizuneko une garrantzitsuena iritsi da. Pikarioak eta apaizek eskuak ezarriko dizkiete, konfirmazioa jasoko dutenei. Espiritu Santuaren transmisioaren seinale gisa otoitz egin dezagun isilean.
Lehenbizi behar duzue bataio promesen berritzea. Zuen bataio egunean, gurasoek eta atautxiek zuen izenean egin zutena, orain zuek hil behar duzue. Horrexegatik galdetzen dizue. Kristau izateak berekoia ez izatea esan nahi du. Barkatzen jakitea, mendekuan edota inbidian ez erotzea, leiala izatea, hitz batean bekatuaren aurka borroka egitea. Galdetzen dizue, presta zaudete horrela egiteko? Bai, prest nago. Kristau izateak guztiak senide bezala maitatzea esan nahi du. Mundu gizako jago baten alde elkarrekin lan egitea. Gure gauzak besteekin banatzea, elkarrekin eta bakarka otoitz egitea, jaunaren eguna den igandea ospatzea. Presta zaudete hortarako. Bai, prest nago. Eta orain zuen fedeari buruz galdetzen dizuet. Sinesten alduzue jainko aita guztiuna, zer urren egilea? Bai, sinisten dut. Sinesten alduzue eren sume bakar Jesu Kristo gure jauna, Maria Virginia gandik jaioa, oinazetan gila eta ubirakoa, hien artetik Kristua, eta aitaren eskuinaldean jarririk dagoena? Bai, sinisten dut. Sinisten alduzue Espiritu Santua, jaun eta bizti emailea, jainkoak Pentekoste egunean apostoloi eman zien bezala, gaur sendotzako sakramentuaren bidez, era berezian emango dizuena. Bai, sinisten dut. Eta sinesten alduzue Eliza santu eta katolikoa, santuen elkartasuna, bekatuen barkamena, hien piztuera eta betiko bizia. Bai, sinisten dut. Senideok, egin ezaiogun otoitz jainko aitari gazte hauen alde. Bataioan bizi berria hartu zuten, eta jainkoak bere seme alaba egin zituen. Eskadezagun orain, eman diezaiela jaunak Espiritu Santua, eta sendotu ditzala bere doain ugariez. Bete ditzala hauen bihotzak Espiritu indarrez, eta egin ditzala Jesu Kristoren antzeko. Jainko ahaltuzkiduna, Jesu Kristo gure jaunaren aita, gurez eta Espiritu Santuaz, bizi berritu dituzu zure zerbitzari hauek, eta pekatuak barkatu dizkiezu. Entzun jauna gure otoitza, eta bidal ezazu hauen gainera Espiritu Santu laguntzailea. Emaiezu jakinti eta animen espiritua, kontseilu eta sendotasun espiritua, ezaguera eta otoitz espiritua, eta bete itzazu jaunaren garako begirune espirituaz. Jesucristo gure jaunaren bitartez. Amen. Egin dugu orain, krismazioa esaten dena, etorriko zeate zuen atautxi amauntxiekin zerretan derroak. Orain kantatzen dugun bitartean, bikarioak bekokia olioz gantzutuko die. Konfirmazioa jasoko dutenek, beren atatxi amatxi laguntza jasotzen dute bataioa egune bezala.
Eta orain zutik ingo ditugu gure eskareak. Zaro, Jera, Maria, Oiane eta Leire. Gaur egun handia da guretzat. Hauxe eskatzen dizugu, jauna. Gaurko ilusioa ez ezagula inoiz galdu, eta zuri leialak izaten jarrai dezagula. Eska dezaiogun jaunari, jauna, gure eskaria. Gure guraso, familia eta lagun guztien alde. Haien kristau testigantzak lagundu gaitzala Jesus gehiago ezagutu eta maitatzen, edo gureak haiek Jesusengan hurbiltzen. Eska dezaiogun jaunari, jauna, gure eskaria. Jesus, gazteriaren alde zuregandik aldendu ez dadin eta zu ezagutu zaitzan, gazteria delako zure elizaren etorkizuna. Eska dezaiogun jaunari, Bakearen alde, etxean, herrian, aberrian eta munduan. Gorroto, tirabira, haserre eta gera guztiak bukatu daitezen eta nahi arreba bezala bizi gaitezen. Eska dezaiogun jaunari, jauna, gure eskaria. Senotzartera bazenan alde, egitira bazenaz benetan harturik eta espirituak emango digun duainaz, baliatuz izan gaitezen jainkoaren maitasunaren lekuko gaurko mundu honen erdian. Eska dezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Eserita egingo ditugu eskaintzak irakurriko dute Rafak Albarok eta Iriak eta besteak eramateko. Estas velas simbolizan nuestra fe. Como la vela de la oscuridad de la vida, nos tienen que dar luz y calor. Las tres generaciones, abuela, madre e hijos, simbolizan que tenemos que transmitir la fe padre a hijos. Gure zerukamari loreak eskaintzen dizkigu, berari diogun maitasuna seinale. Presentamos el pan y el vino, y con ellos nuestra vida e ilusiones. Queremos ponerlos en las manos de Dios y que todos los domingos nos alimentemos de su cuerpo y sangre. Eta abez dezagun ofertorioko kanta.
Senideok, egin dezagun otoitz guziok batean, Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzerakoan. Jauna goresteko eta gizona salbatzeko. Jainko alguztiduna, sakrifiziontako harreman miragarriei esker, zure jainkotasun bakar eta gorenean parte izateko grazia ematen diguzu. Egizu sinesten dugun egia, egintzetan aitor dezagula. Jesukristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin eta zure espirituarekin gora bihotzak eskerrak jangoiko gure jaunari Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, zu jaun hori beti gorestea, baina poz handiagoz eta bereziki, Kristo gure Paskoa hila eta eskenia izan den aldi hontan. Bekatua eta heriotza ezerezturik, berak berritu du ondatua zegoen guztia, eta beragan izan dugu berriro biziaren betea. Horregatik, Pasko pozez gainezka daude gizon emakume guztiak mundu zabalean, zeruko indar eta ingeru guztiek ere, horregatik dute beti zure aintzaren gorespena kantatzen. Kanta dezagun aingeruekin, zeruko kanta errena, Santua, santu, santua zera, jangoiko gure jaunonena. Zeruta lurrak goresten dute, goresten zure almena. Osana zuri zeruko jetan, Osana ta goralpena, bedeikatua orain da beti gure gana datorrena. Osana zuri zeruko jetan, Osana ta goralpena, bedeikatua orain da beti gure gana datorrena. Santu zera bai jauna, eta santutasun guziaren iturri. Santu egizkizu bada ogi ardo hauek, zure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afal ondoan berdin kaliza harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Nire kabiztu zera da jauna, zu berriz etorri arte,
aurrekoa berriona. Horregatik, Jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen dizugu, Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan, Jauna, mundu guztian zabalduri dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora, Leon Gurita Santorekin, Florentzio gure gozenarekin, eta Liz Gizon guztekin batean. Oro bat, izan gogoan, Jauna, gaur sendotza hartu duten hemengo gure senide guzti hauek. Bataioan bizi berrira jaio ziren eta orain Espiritu Santuaren ezaugarriaz markatu dituzu. Gorde ezazu hauengan zure maitasunaren doaia. Era berean izango goan, Jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak. Familia Otegi, Zabaleta Urkiola familia, eta bereziki Jose Ramon Urkola, eta hildako guztiak ere. Har izazu zeure arpegeren argitan, erruki zakizkigu arren guztio betiko biziriz ezagun, Jainkoaren Maria Birgina Doatxoarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure dizki izan diren santuekin, haiekin batean goresta izagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jakoikoa guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Gure aita, zeruetan, zerana, santu izan begiz gure izena, eto begiz gure regnua. Egin begiz gure gaia, zenuan bezala lurrean ere, emai guztu gau, egunotako ogia, barkatu gure zora, gure gure zorrei, akazen digero, idezkero. Ez gaitzazutzen zenbakia berrotzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu, Jauna, gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Zurea dizu erregetzan, zureak ospeta indarra, orain eta beti. Jesukristo gure Jauna, zuk esana da apostoluei, pakea uzten dizuet nere pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari, eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, Jaunaren pakea beti zuekin. Emaiozue pakea elkarri.
Jaungoikoaren bildotsa, zuk entzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Jaungoikoaren bildotsa, zuk entzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Jaungoikoaren bildotsa, zuk entzen duzu munduko pekatua, emaiguzu bakia. Hona hemen hilen artetik piztu zen Jesus, hemen Eukaristian izkutuan guretzat dagoena. Hona munduko pekatua kentzen duen egiazko bildotsa. Zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zu nere etxean sartzeko, baina esazu hitz bat eta sendatuko naiz.
Eta eskerrak emateko, Unai, Amets eta Aritz. Elizkizun hau akaurko aintzina eskarak eman nahi dizkizu gaur eman dugun pauso honetan lagundu diguten guztiei. Kristautasuna ez da egun bakarriko gauza, ez. Kristautasuna bizitzeko modu bat da, kide bat. Bataioarekin hasten dena. Kristok Eliza sortu zuenean, familia handi bat sortu zuen eta gaur bizitu dugun elkartasuna ederki adierazten du hori. Gaurko Eliza giroa nahi genuke igandero eta gure bizitzako pauso guztietan kristau bizitza. Elkartasunean harinagoa baita denontzat. Berriz ere, eskerrik asko. Egin dezagun ondoren. Zaude beti jauna zure herriarekin eta sakramentu hauen graziaz bete dituzunei, emaiezu bere bizkate zaharra utzirik jainkozko bizi berriaren eraran bizitzea. Jesukristo gure jaunaren bitartez, zorionak eta bai gazteentzat eta bai familikoentzat, etxekoentzat, zorionak bihotzez. Mundua askotan zaila izaten da, gure bizitza hau mundu hontan, askotan nahasi xamarra dabil, zailtasun asko izaten ditugu. Baina ez izan zalantzarik, ez izan dudularik. Jauna gurekin dago, hemen dago, gure artean dago, beti gure esperoan. Eta Eliza parrokia zuen etxea da. Ez da zu hori, parrokia etxea, parrokia Eliza zuen etxea da. Santi, no, eso es después, eso es mañana. Eso es mañana. Eta orain, bedeinkapena hartuko dugu, eta gero sendotzak egiten dutenak hemen argazki bat eginen dugu. Eta zuren espirituarekin Aitak eta semeak eta Espiritu Santua. Amen. Zoazte jaunanen takera. Musu bat? Bai, adoratu. Orain, argazki bat eta musu bat emanen diogu aingeruari nahi baduzue.